Ongi etorri beste bideo batera. Bideo honetan, bi amaiera artistiko ikusiko ditugu. Biak plato faraienak. Eta biak tema berdinarekin. Gaztelu eta alfilen arteko borroka. Hemen, juriak berdinketa lortu egin behar du. Debat oso mehatxu latza delako. Lehenengo mugimendu errazta da. Edo zein itota lortzeko desei pioiak oztopatzen dio. Beraz, D6. Gehiru, korazioa oztopatzeko, D7, alfeia D7. Zekertatzen da, beltzak zeratzen badin badu bere G pioia koroatzen. G2, orain galduko duela. D8, dama, G1, dama, eta txuriak lehenengo jakea emango du. Eta aro orokor bezala, horrelako amaieretan lehenengo jake ematen duenak irabaziko. Dama E8 jake, adibidez errege D1, dama lau, errege E2, dama E4, errege D1, dama F3, errege C2, C3, jake, eta laster mate izango. Beraz, D7 eta gero mugimendu bakarra, alfila D7 da. Orain gaztelua K3. Pioiak ezin du koroatu, jake eta gero gazteluak jango lukelako, eta hori saiesteko alfila B5. Orain jake emanezkeo alfila F1. Eta horrengo mugimenduan koroatuko du. Baina orain gaztelua B3. Noski, orain txurien mihatxua da jake, gaztelua B1 jake, eta erregeak mugitzen badin badu, gaztelua B2 pioia itzatuz, eta horrengoan mugimendua jan. Beraz, beltzak D1 mugitu egin behar du. D1 dama. Orain, gaztelua B1, dama B1, errege itota da. Guazen, bigarren amaiera artistiko ikustera. Men, ikus dezakezuenez, zaldia gehiago badakau. Zuriak zaldia ere badauka. Baina berdin, pioia laster koratuko du. Zen izan behar duen leheneko mugimendua. Koroazioaren oztopoa. Eta hori egiteko mugimendu bakarra, zaldia F2 da. Alfilak zaldia jaten du, eta horren badirore kadakago gure gaztelu eta alfilen arteko borroka. Horren mugimendu bakarra, gaztelua H1 jake da. Zergatik, gaztelua D6 ez duelako funtzionatzen, alfila C5 jake delako. Beraz, gaztelua H1 jake eta gero, orain, errege betza ezin da mugitu. Errege C2 eta gero, gaztelua A1, eta berdinketa ezin da saiestu. Alfila mugitzen baldin bada, gaztelua A2 jake, eta gero pioia jango du. Erregeak mugitzen baldin badu, adibidez teirura, gaztelua D1, eta horrengua jan. Beraz, gaztelua H1 eta gero, alfil E1 olastu egin behar. Toren, dator magia. Gaztelua H2. Noski, alfila F2 eta gero ez alfila jan, D1ek kobratuko duelako, baizik eta gaztelua H1 eta lehenengo posizio berdinean bagaude. Beraz, gaztelua H2 eta gero
beltzak korratu egin behar du, de bat dama, eta orain, gaztelua bebi. Jake, noski, abatera juten baldin bada, gaztelua bi, kontinuo zeneteke, eta de batea mugitzen baldin bada, gaztelua be bat jake, erregea be bat, eta hau, errege itota da. Eskerrik asko, hor egoteagatik, eta hurrengo bideo batera.